Martxartu diogu Iruñerriko txokoak ezagutzeari. Beti bezala, Iruñerriko txoko guztiak ezagutzea da gure asmoa. Pertsona gonbidatu batekin. Gaurkoan Mikel Oteiza, Atarrabiako alkatia izango dugu gurekin eta bere eskutik ezagutuko ditugu Atarrabiako 3 txokorik ederrenak. Erran bezala, Atarrabian gaude eta Atarrabian daukagu Mikel Oteiza. Mikel Oteiza, hemengo alkatia. Zer da Atarrabiako alkatia izaitea? Bueno, ezakit gauza asko dira aldi berean, ez? Esango nuke alde batetik ohorea, ardura, noizean behin marroia, bada ere bai. Ordan, bueno, denetarik, ez? Atarrabia batentza da, bueno, niretzat behintzat, eta nire bizitza ikusita, bueno, ez dakit, eta mendi baten gailurrera igotzea bezala, ez? Mendi arduratsua, zenbat biztanleren ardura daukazu? Bueno, oraintxe bertan 10.200 inguru biztanle ditugu, pixkat aldatzen da. Egia esan, daramago, ez dakit ez dut, 15 bat urte, 10.000 eta 10.500 biztanleen artean. Gutxi gora bera, oso fijoa da, eta bueno, bada kopurua, bai. Bueno, eta egia esan horrela ikusita, batzutan bertigo ere zerbait ematen du, baina, bueno, bai, ardura da eta esaten bezala ere, haiek aukeratu nautelako hemen nago, beraz, ohorea beti nagusitzen da. Ohorea eta erantzukizuna ere, bai? Hori da, erantzukizuna erabatekoa da, bai. Azkenean, herritar guztien, nik esaten duen bezala, botea eramaten dut, eta guztien diruarekin, eta guztien baliabideekin lan egin behar dut, eta egia da erantzukizun handia duela. Zu bizitza guztian Atarrabiakoa, hemen sortua, eta hemen sortua txikitatik, eta orain hemengo pilarea, ez da? Bai, gainera ni, bakizu hemen Atarrabian oso, ez dakit, beti kontuan izan da, ez, Atarrabiarra izatea, eta zer den Atarrabia, betiko Atarrabiarra izatea, ez, eta ni egia esan, aitoan hemengoa, aita, hemen beti danikoa, eta bai, ari da, ni bizitza oso hemen egin dut, gauza askotan sartu naiz, parte hartu dut gauza askotan, herri mailan, eta egia esan, hori zen, hurrengo pausua zen udaletxean sartzea, eta hori egin nuen. Eta lortu? Bai, eta sartu nintzenetik, hasieran zinegotzia ere izan nintzen, enbizi, da urtez, eta gero, eta hasieratik, ni eta nuski nirekin batera zegoen taldea, nonbait jendearen gustukoa izan zen, eta hor jarri gintuzten eta hemen jarraitzen dugu. Historikoki, Atarrabiarrak, ni badakit ez izen bat zaukatela, zein zen, zergatik hori? Bueno, traperoak gara, traperoak. Egia esan beti, orain pentsatzen baduzu, ez da oso ez izen polita, ez, trapero eta trapoekin lotuta, baina badu bere oinarria, ez, azkenean, gero ikusiko dugu, hor, hemen bazegoen pilategi bat, hor ehunak eta egiten ziren, ja erdi aroko industria bat zen, eta, hortik tiraka, trapo horiekin edo lotura daukagu eta traperoak gelditu gara, ez. Hori zen orduan lehengo ogibidea eta gaur egungo ogibide horrek jarraitzen du aurrera? Egia esan, Atarrabian bilakaera, noski, bazen bere garaian, batzegoen herri guztietan bezala, nekazaria zen ere bai, hemen beti industriarekin, hemen nola ibaiaren ondoan gauden, eta beti lotura handia izan du industria gure herriarekin, ez. Eta hemen, adibidez, ja 19. mendetik 20. mendera arte, gaur egun arte, ibaiaren alde oso bat, industriaz beteta zegoen, oso industriala izan da Atarrabian, eta joan dira joaten, alde egin dute, beste zonalde batzuetara proposagoak, ze herria zabaldu da, eta ja oso egokia, azkenean egotea industriak eta etxeak, baina bai,
oso industriala izan da, eta orain aldatu da, eta orain Iruñaren parekoa. Eta bai, eta Iruñaren inguruan gaudenez, lan egiten dugu edo zentokitan, zerbitzutan, landabenen, segurazki, edo Euskalonon, denetarik egon daiteke. Zerbitzuei buruz hitz egiten zenuen orain, eta nik jakin nahiko nuke nolakoa den Atarrabia zerbitzu publikoei begira, gainera alkatea izanik, hoberena izango zara jakiena. Bueno, egia esan hemen zerbitzu publiko, nahiko osongi hornituak gaude. Esan behar dugu, hemen, noski, osasungintzan hori, Nafargobernua dauka ardura eta kompetentzia, eta hemen gure osasunetxea, gainera orain lan egin dugu pixka bat, berritzen dugun osasunetxea, pixka txiki edo eta zaharrakitua gelditu zaigu, beraz, beste berri bat lortzen dugun, eta horretan ari gara lanean. Eta gero, badugu denetarik, hezkuntza badugu eskola eta institutoa, ikastola, denetarik, eskola pribatuak ere badira, eta gero udal zerbitzua oso anitza dira, asko ditugu, eta gure tamainako herriak behar dituenak, ez? Eta ez bakarrik gurea, baizik eta inguruko herri txikiak, hemen bakizu Iruñarriko ipar partean gaude, eta gureki eta ondoan baitugu herri txikiak, baiara txikiak, eta ere zerbitzua ematen diogu, gure gizarte zerbitzuak, eta ara joaten dira, ere lanera, eta eta ongi, eta denetari dugu, denetarik. Osa, erran dezakegu, hemengo biztanlearen behar guztiak asetzen diela. Nik esango nuke, nahi baduzu, Atarrabiatik atera gabe bizi zaitezkela, lasai asko, bai. Bai. Hombre, beti ere, kilometro karratu bakarra daukagu, beraz, kasi nahi gabe ateratzen gara, baina, eta batzutan ere behar hori bere badugu, ez, beti toki berean sartuta egoteak, beti eragiten dizu, kasi psikologikoki behar dugu atera. Baina egia da, hemen denetari dugu, zerbitzu publiko eta pribatu guztia baditugu, eta, bizi gaitezke lasai asko hemen, bai. Aipatzen zuen kilometro karratu bakarra dela, eta kilometro karratu hortan bada aztarna historikorik? Bai, hemen Santiago bidea pasatzen da, Iruñerrian sartzen da hemendik, oso zonalde berezitik, hor Trinitatearen zubiti pasa eta hor baseliza dago, eta sartzen da kale nagusia, eta gure kale nagusia zeharkatzen du. Eta, horrek ere hori historikoa da azkenean, eta hemen historia badu, ez? Badira hemen, hor, geratzen da esan dudan bezala, Trinitatean baseliza, Batana bera ere eraikin historikoa da, eta hemen motza etxea, ere oso fatxada berezia dauka, oso ikusgarria, eta garaiko arkitekturaren adierazle importante bat. Eta polita gainera. Zer zango dizu, ba? Agian, beste hildo batetik gustatuko litzaiguke jakitea nolakoa den hemengo bizia. Erran nahi dut, kalean badea bizia? Bai. Hori da, gainera nik esango nuke dela Atarrabiak duen ezakin dozan ikur bat, ez, edo... Adierazgarri bat, bai, oso Atarrabia herri bizia da, oso hemengo jendeari hemen egotea gustatzen zaio, jendea oso soziala da, eta nabaritzen da bizia duela, herri bizia duela. Batzutan badirudi hemen hirian gaudela eta badirudi ez dela gure ez dagokigula herri bizi hori, ez? Eta badugu izaera, nortasuna eta hori da gure adierazgarri bat. Eta izaera horrekin lotuta, ze ohitura aurki ditzakegu hemen Atarrabian? Atarrabia baditu, iturak baditu, segurazki toki askotan daudenak, ez? Antzekoak, baina, hemen, nonbait igual ezakit errotuagoak edo biziagoak dira, ez? Batez ere noski gure jaiak, por supuesto, gainera hemen oso berezia dira, bakarrik urrian direlako, jai egutegitik kanpo, orduan hasten gara gu, eta gainera, gutxi bada urrian izatea, aste oso bat jartzen dugu horrela, gure aste nagusia daukagu Atarrabian. Eta, oso
izen handikoa dira, Iruña herrian, oso ezagunak, oso, karo, azkenekoa direnez, pues, asko hartzen ditu hauekin. Eta oso importantea guretzako ere, bai. Gainera, Atarrabiarrentzat, pues, astean zerreko egunak, astelen asteartea oso berezia dira, jende gutxiago, herrikoa gaude, berriz ere, pues, oso herrikoa garenez, pues, gustatzen zaigu elkarrekin egotea, eta oso egun politak izaten dira. Eta gero, bueno, baitugu bestelako jai batzuk, bueno, oso polita ere bai iraiaren hasieran egiten dena Atarrabiako eguna. Ja ez da eguna bakarri, asteburua oso bat, baina bai, badira hor feria egiten da Min plazan, eta jende asko etortzen da kalera. Uda pasata berriz elkartzen gara denak, eta oso egun polita izaten da, Eta gero, bestelakoa, inauteriak, orain proiektu berri bat egin zuten, berritu zuten inauterien proiektua, historioa, egin da liburuska batzuk egin dira, ipuinak sortu dira, dantza bat sortu da, eta hor dago, baita ere, egiten du referentzia inauterien historia Atarrabiako historiari, ez? Eta nola mundu zarra eta berriaren arteko talka, landakoak, industrialak, hor pixkat ekonomiari buruz hitz egin dugu lehen, bi munduien arteko talkari buruz hitz egiten du, eta nola biak beharrezkoa dira gure herriarentzako. Eta horrekin historio polit bat egin zuten, eta egia esan, hor, nik uste dut, denborarekin, errotuko dira ongi eta polita izango dela. Eta bihurtuko dira lantzeko jauteritan. Bueno, segurazki guretzat ez da izango, ezagutu ditugu, ezagutzen dugulako, igual adin bat dugulako, baina nire alabarentzat 5 urte dituela, berarentzat pare-parean daude. Atarrabiako industrial eta landakoen arteko historia, edo lantzeko mielotxin eta beste historia. Denborarekin jakingo du eta ikasiko du, baina bere bizitzako inauteria dira. Orduan, belaunaldi berriei begira, oso nik uste dut oso gauza polita usten diegula. Lehen hitz egiten genuen kilometro karratu batean elkartzen dela Atarrabiako biztanleria, eta kale zirrikitu horietatik ze entzuten da? Ze hizkuntza entzuten da? Bueno, egia esan, noski, gaztelania nagusi da Atarrabian, Iruña herri guztian bezala, baina nik esango nuke puntu bat euskaldunagoa badela beste toki batzuekin konparatzen badugu. Eta baita ere, begiratzen badugu gure bilakaera historikoa. Eta nik uste dut egoera ni zentzu horretan oso positiboa naiz eta oso baikor nago. Eta hemen badago erakunderik edo badago iniziatibarik hori boom horren fruituak lortzeko? Bai, hemen euskaldunak badira erakundeak, nik esako nuke, badago euskaltegi bat, urte pila bat daramatzan alanean, ikakoa, eta hor belaunaldi asko eta pertsona asko pasatu dira hortikan, eta euskaldundu dira, modu batean edo bestean, edo puntu bateraino behintzat, euskaldundu dira. Eta gero badago, elkarte euskaltzaleak badira, euskal kulturarekin, zerikusia dutenak, eta gero badago euskaldunen elkartea. Eta horrek eman zuen, hori izan zen iraultza bat ere bai, ez. Zerbitzuak eskaintzen euskaraz, aisialdi taldeak sortzen euskaraz, eta hor Karrika-Luis elkarteak nik uste dut aparteko aipamen bat merezi duela zentzu honetan, ez. Aipamena utzita, guk erronka bat daukagu, eta da Atarrabiako 3 txoko ederrenak, zure 3 txoko ederrenak ikustia, eta uste dut hemen bukatu dugula, orduan bagoaz beste lekura. Bale? Venga. Bueno, Mikel, lehenengo txokoa, txoko ederra. Lehen esaten zenuen hor bazela harria eta hor bazela ura, gero hor uste dut ur jauzia. Zergatik ekarri nauzun da? Bueno, hau delako, arrazoi bat baino gehiagorengatik, hau delako alde batetik, zonalderik, ez dakit, historiko bat, ez? Azkenean hor atzean duguna batana da, pilategia, Erdi Arokoa, gainera hor barruan Erdi Aroko makineria eta sistema guztia mantentzen da, ikusgai dago, eta hor oso eraikin polita geratu zen, hor Iruña herriko mankomunitateak egindako berrikuntza baten ondorioz. Beraz, oso toki polita, hemen dago, hemen hau guztia, honena fabrika okupatzen zuen, eta hemen
bere kanala ere bai hor dago. Eta gero ere, beste alde batetik, naturgune badugulako hemen, ez? Urzamai baia dugu, hemen, kristo landare pila eta ibai parkea, eta oso toki atsegina paseorako, oso egia esan bereziki polita dela. Eta gero, horra atzean dugu Urjauzia eta Trinitatearen zubia eta baseliza. Eta horretik ere sartzen da, lehen esan dizuen bezala, Santiago bidea, eta toki berezia, arrazoi askorengatik, ez? Hemen ere mendia dugu, Oiana mendia, hortikan beste mendi batera ateratzen gara, eta oso toki, atsegina ikusten den bezala. Orain atsegina, baina imaginatzen dut hau gauez, puskat beldurrara izango dela? Orain igual ezain beste, garai batean, txikian nintzeneko garai horretan, egia esan oso ez zen goen hain zainduta, ez zegoen kontzientzia hori nik batana berez, banekin hor zegoela, baina ez zegoen oso erdi botata zegoen, eta hemen eraikin eta etxe bizitza zaharrak eta oso iluna, oso espazio iluna zen. Eta gero, urteen poderioz, berritu joan dira, etxe berriak egin izan dira, baina pixkat, nahiz eta berriak izan, sarma mantenduz, ez, ingurukoa. Berritu zen zonaldea, ibai parkea egin zen, eta toki zoragarria geratu zaigu. Infrastruktura garatu dela herriaina, baina bizitza aldatu da ere bai? Bai, bizitza aldatu da, azken finean, pasatzen zarenean ja, alako lehen esan dugu, Marmilla biztanleko herri batea izatera, noski, gauzak ezberdinagoa da, ez? Baina egia da, lotura badauka. Beti bere historiarekin eta bere herri izaerarekin lotura badauka gaur egungo bizitzak ere, eta horrein ere atarrabiarrak oso atarrabiarrak gara, garai batean bezala, eta horri eusten diogu, ez? Eta jarraitzen dugu hemen egoten, eta hemen bizitzen, eta alde horretatik, herriak duen nortasun hori mantendu izan dugu. Guk ere mantenduko ditugu gure loturak, eta guk bilatuko dugu bigarren txokoa, iruditzen bazaizu? Guazen dara, bai. Gure bigarren txokoa, hemen herriko plazan, herriko epizentroan, zergatik herri nauzu orain honta da? Nik uste ez delako txoko bereziki polita, baina bai Atarrabiarrentzat da berezia, ez? Esan eta da gure egongela, ez? Hemen Kale Nagusia, plaza eta parkeak osatzen duten zonalde hau, hemen egoten gara, etortzen gara egotera, zerbait hartzera, elkarrekin egotera, ez? Eta orduan, eta gero hemen, noski ez, lehen esan ditugun, festa eta gauza guztiak hemen egiten direlako, eta horregatik berezia da, ez? Txikitan hona etortzen zinezten? Bai, jakina, nik hemen ikasten nuen, orain jubilatuen etxea, baina garai batean nire eskola zen, ez? Udari ikastola zen, eta orduan hemen, eta hemen beti mugimendua egon da, eta beti, ez dakit izan da, esaten duen bezala berezia, ez? Parkea, Ribez parkea egin zutenetik, ja sortu da, kriston toki ederra egoteko, peatonala, Kale Nagusiarekin batera, orduan, toki... Hemen norbait biatu nahi baduzu Atarrabian, segurazki hemen aurkituko duzu, ez? Txikiak zinean, zure lagunak eta zu, hemen bizi zinezten. Bai, gu kuadria kalean egin genuen, ez gara klasikoa, gara eskola pila batekoak, eta gero kalean, hasieran auzokoak ginen, gero, adinekoak, eta hor Atarrabiakoak guztiak, gehienak hemen bizi gara ere, hemen, hain txikia denez, jende asko joan behar izan du beste toki batzuetara, etxe bizitza bila, Arriguren, Ripagainan eta hori, baina gure kasuan gehienak saiatu ginen hemen gelditzen, eta gu bezala beste jende asko. Eta zergatik erabaki duzue Atarrabian gelditzen? Lehen esan dugu zerbitzui buruz hitz egin dugunean, ikusi dugu esan dizuen bezala oso erosoa da bizitzea hemen. Eta hemen, orain gu adin badugu, familia daukagu, aurrak, eta egia esan aurrak izateko oso toki hona da, eta oso erosoa bizitzeko. Eta nik badaki gainera, alkate baino,
irakasle ere bazarela. Bai, irakaslea naiz ogibidez, eta bai, hemen izan naiz irakasle, hemengo eskola publikoan, egon naiz da urtez, eta bai, esan hemen, esan duen bezala dena egin izan dut, aurrak ezagutu ditut, eta bueno, pues ongi, ezakit, hor komunitatean ez bizi gara eta ongi. Bi ogibidetan edukazioaren zentzua behar da. Bai, izango nizuke agian alkatetzan gehiago, ez? Tokatu zaidala horren falta somatzea, ez? Eta oso pedagogikoa izatea, esango nuke ere oso tresna hona izan dela niretzat. Egia esan ere, kuriosidade gisa, azken 4 alkateak irakasleak izan gara. Eta dramago, azken 25 urtetan egon diren alkateak irakasleak izan gara. Bai, kuriosidade moduan, baina nik uste dut ere importantea dela pedagogikoak izatea eta esplikatzen jakitea eta esitzea ere bai. Ba, irakasle zaren heinean, zure 3. txokoa erakutsiko didazu eta gu, bagoaz. Bai, pues guazen, bai. Hirugarren eta azkeneko txokoa, Mikel, eta pasagara plaza batetik, betiko plaza batetik, parke berri batia. Bai. Ze pastu da hemen? Bueno, pasatu da, hemen bazegoela bere momentuan, hau da kuriosidade bat, ez da, jende asko kezaki, ez? Hau zen parke bat, mendixka bat bezala. Mendixka hau sortu zen, kasi negabe, hau zen garai batean itxikian nintzena zelai bat dena zelai bat, eta etxe hauek eraiki zirenean, hor bildu zen eskombro guztia eta hori, eta egin zen alako mendia handi bat. Eta baina hor zegoen ere, garai bateko lurra eta hori, eta atera zen berdea. Eta orduan azkenean bakizuten, forma pixka bat eman, landatu, eta eskombro horien gainean egin zen parke bat. Eta egon zen hor mendixka hori, urtez, egon da, esango nizuke 30 urtez iaia, ukitu gabe. Baina, hemen zegoen ere gero jolas parke bat, eta orduan erabaki genuen ja momentua zela berritzeko. Eta, eta esan genuen, eta zergatik ez, egin parke bat, erabat ezberdina. Ezagutzen ez den parke bat, ez? Eta orduan, arkitektu par batekin egon ginen lanean, egin dugu lana, eta orduan sortu duguna parke ludiko eta natural aldi berean, ez? Landaredi asko dauka, zuhaitz asko dituena, eta gero materialetik harria, egurra, eta hor nagusi direnak, ez? Eta gero ere, jolasak ez dira ohiko parketan bezala, kulunka bat edo denarakoa, ezik eta plataforma dira, eskalatzeko tokiak eta abilezia jolasak, ez? Eta hori oso berezia egiten du. Baita, gainera baditu gauza ezberdinak, ez? Hemen ikusten dugu enbor bat, batu hor txirristak, azkenean ere pentsatua da programa hau, ez? Bai, oso pentsatua, oso landua eta oso ezberdina, ez? Eta gero hor pendienteak eta plataforma ezberdina, tamaina ezberdinetakoak, sartutak lurran, ez dago estrukturatuan, nolabait esan, da hori batez ere oso jolas librerako, ez? Hemen, bete esaten dut, ez? 4 urteko haur batek, 8 urteko beste haur batek edo 12 urteko gaztetxo batek egin dezakete jolasa, oso modu ezberdinan, baina toki berean, ez? Eta gero baita ere oso paisajistikoa da. Biztarako oso atsegina, ere egoteko, edo jende heldua eta gureak eta ere lasai egoteko gustora eta oso atsegina izateko, eremu polita izateko, ez? Orain, mimatzen aritu gure txikitxoak, ez? Eta zuek txikiak zinetan horrelako gauzarik etzen duten? Eta pentsatu ere zegoen deuz, hemen gure txikiak ginenean, gure jolasak ziren, igual naturarekin kontaktu gehiago genuen, ez? Zelaietan, mendira jotzen genuen asko, hemengo naturguneak oso ezagunak ziren guretzako, ez? Bai mendia, Ezkaba parkea deitzen duguna, edo ibaia, oso ezagunak ziren, gero, gaur egun gaurrak ez dakita hainbeste igote diren mendiraino orain bezala, ez? Hori segurazki nik uste dut hori galdu dela. Eta hori, gure garaian hori zen, orain aukera bat ditugu hemen egoteko eta oso landuta, ez? Eta zure ustez, Atarrabian erran dugu orain arte, Atarrabian badago identidade zentzua, pertenentzia zentzu bat guztion artean? Bai. Nik uste dut Atarrabiarrak
arro gaude, atarrabiarrak izateaz, lagun batek esaten zuen ginela bilbotarra bezala, baina arrazoiarekin. Bueno, pues hori, ez dakit hori egia den, baina horren besteraino iristen den, baina egia bai oso identitatea badu eta pertenentzia bai badugu, bai. Eta gero, gainera, oso modu ezberdinean, ez? Bueno, pues gaztetxoak, txikiak eta pues atarrabiarrak dira, oso atarrabiarrak, pues baina segurazki burratarrak izango dira eta uhartearrak, ez? Baina bai gero hor personalduak edo pues eta gurentzako, ez? Atarrabiarra baina bizitza osokoa eta hori guztia, hori existitzen da eta oraindikan hor dago, ez? Bai, hor dago, bai, nabaritzen da, bai, herrian. Bai. Mikelekin hitz egin ditugu gure sustraiei buruz, hitz egin digu atarrabiarrak bilbotarrak baina arrazoiarekin diela, eta gu jarraituko dugu heldu den programan Iruñerriko txoko berri bat ezagutzen pertsona baten bidez.